Hau da, Tolosako futbolek antolatzen duen paleta txapelketa, aurten 59. urtea ospatzen da. Justu, frontoi honek aurten 50. urtea du, eta hurrengo urtean hasi zen txapelketa hau, eta urtez urte indarra hartzen joan da. Azken urte hauetan ere saiatu gara pixka bat nesken partaidetza jorratzen, hori egin ahal izateko azken 3-4 urtetan egin dugu desafioa deitu izan dudana, izaten zala bikote bat mutilena, beste bat neskena, baino pauso bat gehiago eman nahi gendun. Antolatzaile batzordean jende berria sartu da, aurtengo 50. urte hurrena hori bultzatu nahien, eta hori ikusita, ikusi gedun aukera bat, neskena ere pixkat aurrera emateko, aurreko urtetan hitz egin da zegoena aurrera ateratzeko. Aurreneko asmoa txapelketa gomaz egitea zen ere, baina beraiekin hitz egin da eta aurreneko urtean behintzat aproba bezala eskatu ziguten tenis pelotakin egitea. Eta orduan, mutilena, sekulan ez da mutilena izan berez, baina neskek etzan ateatzen, eta azkenean eman dugu pausoa udalaren laguntzaz gainera, neskek ere parte hartu dezaten, neskena antolatzeko. Aurten txapelketa hasi dugu ekainaren bukaeran, beste urtetan baino 10 bat egun lehenago, aurten genuzkan 20 bikote mutilezkoenan eta 6 bikote nesken txapelketan. Eta partidui kabidea emateko pixka lehentxego hastea komeni zitzaigun. Baina jende etorri zaigu leku asko, jende naparra, jende Arabatikan finalista badauke gure bai, eta gero Gipuzkoa osotikan jende etorri zaigu eta txapelketak oso maila ona izan du, bai mutiletan eta bai neskenetan. Finalak gaur ospatuko dira, gero jokatuko da nesken finala eta gero mutilena. Espero dugu jende desente bilduko dela, daukagun eguna ospatzen aigea, aurten ondo ospatu nahi deulako frontoiaren 50. urte hurrena, oain egiten nahi geana, eta gero igual urriak 12 ospatzen da justu egun hori, eta beste zeo zer ere egitekotan gare. Eta, espero deuna da jendea animatzea, partidu politiak ikustea eta hobenak irazi dezala.